iritsi da azkenik orain urtebete luze gorriz markatu genuen urriaren 21a. Lekukoa lesakatik altxasura korrika ekarri aurretik hasia ginen gure Nafarroniez 2018a antolatzen eta prestatzen. Ez zegoen lo geratzerik. Erronka eta aukera berriari gogo eta ilusioz beterik ekin beharra zegoen, eta gogoa, zein ilusioa egunetik egunera azten joan dira, elkarlana eta auzolana bezain bat. Handitzen, handitzen, hasi naiz handitzen, txikia izanik. Horrela zioen Imanol Urbietaren kantak, guztion ahotan izan dena, Aiton Amonen ahotan, gurasoen ahotan, eta nola ez, ikastola honetatik pasagaren eta pasatzen ari direnen guztion ahotan. Bizitza bizirik irauteko arrazoia baita. Zein garrantzitsua den, non jaio baino, non heziak garen, non lehen pausuak eman, non lehen hitzak esan, nolako pertsonak izango garen horien ereduak izan, hitz batean esan da, lehen irakaspenak. Eta horixe izan da urtetan, eta izaten ari da garai hauetan, gure seme alabentzat Iñigo Aritza ikastola. Hemen bizi, hemen hazi, eta hemen sentiarazi. Laguntza eta maitasuna adierazera hurbildu zareten guztioi esan, honetan sinisten dugula, eta lekukoa harro eramango dugula. Eskerrik beroena bihotz bihotzez urte osoan zehar lanean buru belarri izan zareten guraso, ikasle, langile eta norbanako bakoitzari. Zuekin lan egitea plazer bat izan da. Ahaztu gabe eta hemendik besarkadarik beroena, gaurko eguna bizi ezingo duten Altsasuko zazpi txori kaiolatuei. Adur, Jokin, Oian, Jonan, Julen, Iñaki eta Arat. No, la que quieras, tú la vas a pagar. Claro, pero...